Basoek gure planetaren eren bat osatzen dute. Biodibertsitatearen erreserba nagusienetariko bat dira, eta gure biziraupenerako beharrezkoak. Baso kudeaketan lortutako produktuak balioztatzeko, beharrezkoa da zuhaitzak moztea, egurra prozesatzea eta dagokien industrietara garraiatzea. Hala ere, basoak gero eta azkarrago ez desagertzeko, osasuntsu mantendu behar ditugu, baso kudeaketa iraunkor bat bultzatuz. Izan ere, basoak iraunkortasunez kudeatzeko, beharrezkoa da baliabideen, haien biodibertsitatearen, haien birsorkuntza ahalmenaren eta haien funtzio ekonomiko, ekologiko eta sozialen arteko orekari eustea. Horretan ari dira izan ere, Europako herrialde askotan. Ernest Surtscher, Bieleko Unibertsitateko irakaslea, egur ingeniaritzan aditua da, eta basoaren kudeak eta iraunkorraren garrantzia azpimarratzen du. I think we have good examples of good forest management, for example in Switzerland, in southern Germany, in Austria, in Basque Country. We know how to manage the forests and we know how much a forest can give and we don't take more. But if you want very good wood, you need very healthy forests. So if you make this choice to have good wood qualities, you need really good forests in balance with nature. Working against the nature here would have been to cut all the trees. But this place wouldn't be so fertile now if they had cut the trees. They knew that the trees are a component of fertile places. If you take your organism, it's very complicated. We have organs, we have interactions. And a forest is also an organism with organs, with interactions. And if you simplify the things, you cut the lung, you take one leg and the other is enough, you take away one hand, you simplify too much, then the organism isn't able to go on working. So we must find exactly the place where the system is still living, but with a profit for man. That is the sustainability. How much can we take, but keeping the system healthy. Gure herrian ere basoak nagusi dira. Gaur egun, zuhaitzek Euskadiko lurraldearen 145% betetzen dute. 346.700 hektarea guztira. Alegia, Europako baso azalerarik handienetako bat dugu. Guk argi daukagu basoen funtzioa oso garrantzitsua dela. Paisaia mota baten euskarri dira. Karbono dioksidoarentzat isurbide bihurtzen dira eta bioaniztasuna hedatzen laguntzen dute. Basoak beraz gizarte osoarentzat dira onuragarri. Eta administrazioei dagokie hoien aldeko politikak eta tresnak abian jartzea, bai eta basojabeei laguntzak ematea, behin betiko desagertu ez daitezen. Azkeneko urteotan gabiltzak baso honen berrikuntza o etzeke nola esan, birsortze lan baten eta egiten gaituken lanadek ba dagoen etorkizunerakoa, menpe gelditutakoa, konformazio kaskarrekoa dan hautsarau kendu, hobentsuenak utzi, hobeenak bueno, sasoi gobena dutelako eta formaz ere hobena dielako urrungo generazioako ezkurre baita ere, ba, genetika aldetio hobea emangote duen pentsatuz eta aitatio bertako genetika mantenduz, ba, mendeetan zehar hemen dagoen genetika hori mantenduz urrungo generazio berri bat sortzeko lanetan gabiltzak. Tarten zeudeken aritzak mantendu egiten dizkiago, ba, alde batetio, inguru aldetio, aberastasun bat badalako, eta baita ere, oain heliek erantzungo urdun bezala txeek egiteko edo bateako besteako hartako beharrei zertan erantzunik ez leuke gaurko unen, baino bai, basoaren jabentzako ba, bueno, beste renta bide bat badalako aritzoik mantentzea.
Esan beharra dago, tokiko basoek atzerritik datozen beste zurekin lehiatu behar dutela. Pinua adibidez, bakartuta eta eguzki galdatan hasi daiteke, eta beste espezie batzuk berriz, beste zuhaitz batzuen babesa behar izaten dute. Azkunde zikloa gainera, aritzarena edo intxaurrondoarena baino azkarragoa du pinuak, eta baldintza txarretan eta lur pobreetan hazteko gaitasuna du. Hori dela eta, basozain askok haren alde egin dute. 2015ko abenduaren 30ean hemen zute bat izan zen, eta hau 12 urteko repoblazio bat zen, eta erabat kiskelitak gertatu zen. Lehen terrenu pobrea zena zutearekin egin dena da gehiago pobretu. Eta orduan saiatu gea itsas pinuarekin, ero bestela aukera hori daukagu, ero bestela otaria. Hala ere, kanpotik ekarritakoaren ordez, hemengo egurra erabiltzea gomendagarria da. Garraioari atxikitako karbono arrastoa murrizteko aukera eman, eta klima aldaketa arintzen laguntzen duelako. Horrela, bertako zuhaitz autoktonoak bultzatuko genituzke bildutako egurraren kalitatea hobetuz. Pinua esan landare printzipala, gero behar badago bertakua egiten dena da uakendu eta bertakuari aurrera utzi. Hau da, indartzeko mendia, mendia osatzeko, baina gero bertakua baldin badator, aukeran bertakua uzten da mendia osatzeko. Basoaren kudeak eta iraunkorra lortzeko, badira basoen kontserbazioa babesten duten legeak. Basoko baliabideak ahalik eta modu eraginkorrenean ustiatzea da xedea, baina beti basoko ekologia eta bioaniztasuna errespetatuz. Oso garrantzitsua da beraz, munduko basoak erantzukizunez kudeatuak izatea, eta basoen funtzioak egungo eta etorkizuneko belaunaldientzat babestea.